Gasteiz Euskaldun elkartea, Uxue, noiz sortu zen, zergatik sortu zen? Bueno, 1982an sortu zen, geu elkartea, eta sortu zezke guretzako da apur bat datekin eta ez, baina hori, sortu zen behar batetik, guk beti esaten dugu, ni jaio baino lehen sortu zen, beraz, igual azaitzeko hori bat, eta salduko luke, eta hori, xe? Nien nahi zorren zaharra, ere? Bueno, hemenetan Euskal Herrian sortu zen Euskal Elkarte horiek guzti bezala, Euskararen erabilera sustatu, Euskararen presentzia indartu, Euskararen kultura baita ere sustatzeko helburuz, sortu ziren elkarteak izan ziren, eta baita ere horren tradizio batetatik, Gasteizen ere, Euskara garai hartan, 80. hamarkadaren bukaeran, egoera ezen oso ona, Euskararen egoera, baina euskaltzaleak beti egon dira Gasteizen, Euskararen aldeko lanketa beti egon da Gasteizen, Euskaldunak ere bai, eta hemenetan bagera Euskal Txokoa, Euskaren Euskaraz, beste mugimendu batzuk bat zeuden, eta sortu zen Euskal Elkarte bat hasiera batetan, aldizkari bat ateratzeko helburuz. Geu aldizkaria, ez da? Hori, geu Gasteiz aldizkaria atera izan zen, eta aldizkari horren bueltan egin zen hasiera batetan lan gehiena geu elkartearen baita. Gero hau pixka bat aldatuz joan zen denborarekin, eta beste proiektu batzuetan hasi, eta tartean euskaltzaleen topagunea sortzeko bide hortan ere parte izan zen geu elkartea, eta orduan horren baitan biltzen gara hemenetan hainbat eta hainbat elkarte Euskal Herri osoan lanean ari garenak Euskararen alde. Urte luzean geu aldizkaria izan da agian elkartea auspotu duena, Uxue? Ez genuke esango bereziki, hori izan denik, hori izan zen igual abia puntua edo ez dakit aintzat hartu zen igual agian hori, baina ez genuke esango bereziki hori izan denik. Hortik ere gero atera zen Arabako alea, eta badala Araban euskaraz aritzen den medioa, eta hori, ez dakite. Eta nola antolatzen zarete elkartean, bazkideak zaudete, voluntarioak zaudete, nola osatzen duzu elkartea? Denetarik, ez? Bagara lantaldea, ez? Bertan badaudela beste, ez dakite, mintzalaguneko, ez dakite, langilea, aizialdikoa, gero koordinatzaile eta kultura horre eta komunikazio arduradun bat dago, eta gero hortik aratago badago ere talde dinamizatzailea, bertan hartzen dira erabakiak, eta horretaz gain ere badaude voluntarioak, bai Gasteizko jaietan jartzen dugun txosnan bereziki parte hartzen dutenak, gero ere badira bazkideak, orain esango genuke, 506 inguru bazkide ditugula ez, hortik gutxi gora bera, eta horiek oso bazkide potenteak dira, eta beti laguntzen dute, partean dute egiten ditugu ekintzetan, eta bai, oso potenteak ditugu bai gurean. Formakuntza ere eskaintzen duzu, Azaitz? Bai. Zer formakuntza? Badakagu lan hildo bat, dela batez ere familia izialdiari bideratuta, ez? Baita ere, Euskararen transmisioa familia barruan eta lantzeko eta guzti hori, eta bide batez baita ere, eskoletan eta eskolen inguruan, familiei eta ere bai, holako formazioak emateko. Zenbaitetan izaten dira tailerrak, demagun euskara erabiltzeko jolasen bitartez, edo kantuen bitartez, edo hainbate formatutan, batzutan baita ere, euskara ez dakiten gurasoak aurrekin, tartean, normalean familian egiten direnak dira, eta gero egiten ditugu baita ere Araban, eta Gasteizen eta Araban lan egiten duten hezitzaile guztiei ematen diegu euskararen erabileran motivazio tailer bat ematen zaie, landutakoa, eta esan dezakegu Gasteizen eta Araban lanean dauden hezitzaile ia guztiek formazio hori egiten dutela, Gasteizko udalarekin eta Arabako Foru Aldundiarekin batera egiten dugulako. Literaturaren eta musikaren eremuan ere horrari zarete urratsak ematen, ez da? Bai, guretzako gainera oso apustu eta aukagulako ere, gure nahia badalako hori, eta bai egiten dugu, parte hartzen dugu poetak maiatzan, ez? Gero zinez, horlako gure proiektua dena, eta oso proiektu polita dena. Gero ere mikroipuleiak eta bat egiten dugu urtero, eta bertatik ateratzen da Arabako Foru Aldundiarekin, Foru Aldundiaren laguntzarekin liburuzka bat, eta aurreko astean egin genuen aurkezpena, eta zoragarri atera zen. Eta, musikarloan ere, takit. Bai, egin ditugu, antolatzen ditugu, bai, jaien inguruan, normalean jaiak aurretik antolatzen ditugu kontzertuak, gu jartzen dugu txosna bat, Euskal Gunea ditzen dena, Aiotz plazan, bai, pixkate Aiotz plaza izan da urteetan
modu batean, Gasteizko jaietan ranazgune espazio bat, eta hor egon gara gu lanean, ez? Bertako gira euskaraz izan dadin, gure txosnatik pasatzen diren voluntario guztiak euskaldunak dira, beraz euskaraz hartatuko zaituzte txosnan eta hor, eta jaiak aurretik normalean programazio bat egiten dugu. Eta hor kontzertuak antolatzen ditugu, eta garrantzitsua guretzat da polita, hori antolatzea. Eta gero urteetan egon gara baita ere, kolaboratzen adibidez Parralekin, Parralek badaramatza urte pilo bat kontzertuak antolatzen, eta bere garaian pixkat guk laguntzeko beraiei euskarazko taldeak eta, baina Parralek ere bere programazioan talde gehienak euskaraz programatzen ditu, beraz, hori ere, berri hona zuentzat. Lana kendu digute. Ondo, honean, osa diote. Baina hori seinale hona da, ze horrek esan nahi duagian, orain dela urte asko, elkartea sortu zenean markatu ziren helburuak, ari direla pixkanaka betetzen, ez da? Bai, guretzako bai, olako jarrerekin eta aldaketarekin ikusten dugu ez dutela inbeste behar, agian gure laguntza edo gure atzetik ibiltze hori eta autonomoak aldirela izan olako gauzak ateratzeko eta gauza oso politak ateratzeko gai garela ia Gasteizen. Askotan pixkate guk egiten duguna da astapen lana, ikusten dugu badagola falta bat nun baiten eta sortzen duzu behar hori, askotan behar horiek egon badaude, baina eskaintzarik espaldin badago, ez dago joerari kontsumitzeko. Hori Gasteizen azken aldian asko ikusi izan da, bere momentuan, orokorrean egiten zen eskaintza kulturala asko gaztelera zen, eta guk ikusi genuen, Gasteizko errealidadea da, gaur-gaurkoz, euskaldun gehienak aurrak eta gazteak direla. Orduan, familiei eta aurrei begiratutako programazio batetan lanketa polita egiten egon gara urte askotan zehar, eta hezkuntza bat egiten dugu baita ere, ez? Baita ere, ikusten da, nola, erakunde publikoak ere ikusten duten, badagoela kontsumo bat, eta orduan eskaintza gero ez da handiagoa da. Eta gaur-gaurkoz, segurazki adibidez, udalak eskaintzen dituen aur eta gazteen atalean eskaintzen dituen gauza gehienak, 70 bat edo, euskaraz dira. Berriz, ez da berdina gertatzen helduen kasuan, eta hor badago karentzia bat edo zulo bat dago, ez? Eta, hortan gaude, ez, zinez bezalako ekintzekin, ez, sinema euskaraz kontsumitzeko bertako Florida Zinemekin egiten dugun lanketa bat da, ez, gero ikusten da gainera arrakasta ukitzen duela, askotan aitzaki bat egoten da, ez dute, karo, euskaraz programatzen badu jendea ez etortzen ja, baina gazteleraz antolatzen dituzunean ere jendea ez doa, eta ez duzu jartzen aitzakia bezala gazteleraz programatu dela. Orduan, pixkator horretan lanketa egiteko. Eta egia da, azken urte hauetan bilakaera Gasteizen argi dago, ez? Nundik ikerketa soziolinguistikoak egiten hasi zirenetik, non zegoen Gasteiz, modu batean, 80. hamarkadan, euskaren erabileran hiriburuetan azkena zen, eta gaur-gaurkoz esan dezakegu azkenengo 2 ikerketa soziolinguistikoetan, eta badira 12 urteko periodo batean, bigarrena dela, euskararen erabilerari dagokionean Gasteiz hiriburuen artean. Soilik Donostiaren atzetik. Beraz, hor baita ere badago topiko batzuen apurketa bat, ez? Eta guretzat oso garrantzitsua da. Hori noski zuentzat arrotzeko arrazoia eta motiboa izango da askotan. Dena den lanean jarraitu behar da, beti dago hemen zeregina eta aurrera begira, zein dira uxue markatuta dauzkazuen norabideak edo zuen lanlerroak? Beti izaten dugu, gure apostua beti dela Gasteiz euskalduntzen jarraitzea. Badaudelako kabezita behar asko, baina egia da zuk esan dakoa, guretzako dela arrotasuna ez, urrengoa, kriston irabazi dugu asko. Baina, igual hemendik aurrera, aipatutakoa eta haratago, bada ere Gasteiz antzokiaren lortze prozesuari, amaiera bat ematea, uste dugulako ere Gasteizek behar duela, euskalgintzako kideok behar dugula leku bat horregoteko, eta Gasteizko herritarrak behar bat dagoela, Gasteizen bertan egoteko, interes komunak partekatzeko, eta leku bat ukitzeko, eta Gasteizek behar du, eta euskarak behar du elkargune hori, eta hortaz gehiago ez dakit, euskalduntze prozesuari kontinuitasun bat emateko, eta ez dakit jarraipen modu bat ematea, horretan eta lana, eta azke beti ateratzen da lana, daude lanean, eta sartzen gara moida gehiagotan, eta lana, baina, bueno. Aspertu ez gara aspertzen. Bikote lan bikaina egiten duzu, eskerrik asko Gasteiz euskalduntzen saiatzeagatik eta lortzeagatik, inolako zalantzari gabe, eskerrik asko eta jarraitu lanean, hori ere bai. Eskerrik asko.